Sindikatuek astelehen honetan erregistratu dute gutxieneko soldata propioaren alde datorren martxoaren 17 deitu duten greba orokorra. ELA, LAB, Steilas, Hiru eta Etxaldek antolatu dute lanuztea, gutxieneko soldata hemen erabaki LGS 1.500 euro soldatako betu aberastasuna banatzeko lelopean. Izan ere, egun Espainiar estatu osoan zenbateko berbera dago ezarrita, 2026an 1.221 euro gordinekoa izatea aurreikusi dutena hilabeteko. Hau, Hego Euskal Herriko langileen eguneroko beharretatik eta bertako errealitate sozioekonomikotik urrun dagoela adierazi dute sindikatuek. Bi gizonezko atxilotu dituzte azken orduotan Euskal Herrian indarkeria matxista leporatuta. Asteburuan, 27 urteko gizona atzeman dute Tuteran, bere bikotekideari sexu erasoa egin izanagatik, emakumeak poliziari deitu ostean. Bestalde, Gasteizen 23 urteko gizonezko bat atxilo eraman dute astelehen goizaldean, bikotekidea erasotu izanagatik, baita gertakariaren ondorioz poliziari deitu dion emakumea ere. Atzo arratsaldean Adamuzen Espainiako Kordobako lurraldean suertatutako tren istripuak 39 hildako utzi ditu dagoeneko, baita ia 40 desagertu eta 100 bat zauritu ere, astelehen honetan zehar plazaratutako datu ofizialen arabera. Oraindik ezbeharraren nondik norakoak ez badituzte argitu ere, abiadura handiko 2 tren daude tarteko, bakoitzan orako batean zebilena, baina biak ala biak puntu berdinean euren erreitik irten zirenak. Administrazio maila ezberdinetako ordezkari politikoak istripuaren gunean bertaratuta daude, Pedro Sánchez Espainiako presidentea tarteko, eta gertatutakoaren inguruko ikerketak aurrera doa. Gabon guztioi eta ongi etorri urtarrilaren 19ko albistegira. Kerman Billateren familiak helegite aurkeztu du Espainiako Auzitegi Gorenean, Arabako probintzia auzitegiak auzia zinpeko epaimahai bidez egitea baztertu ondoren. Billate ustez Gasteizko mitika diskotekako atezain batek emandako kolpe baten ondorioz hiltzen. Kerman Billateren familiak helegitea aurkeztu du Espainiako Auzitegi Gorenean, Arabako probintzia auzitegiak epaiketa osoa izateko eskubidea ukatzea erabaki eta zinpeko epaimahai baten esku hartzea baztertu ondoren. Billate ustez Gasteizko mitika diskotekako atezain batek emandako kolpe baten harira hildako gaztea da. Helegitearen bitartez, akusazio partikularrak Kermanek erreparaziorako, egiarako eta berme guztiak dituen epaiketarako duen eskubidea defendatu nahi du. Era berean, Billateren familiak zabaldutako oharraren arabera, Arabako probintzia auzitegiak hartutako erabakia gertakarien interpretazio batean oinarritzen da, dauden froga objektiboetatik urrun. Izan ere, azaroan Espainiako Auzitegi Gorenak ustezko erasotzailea aske uztea erabaki zuen, kartzelan 9 hilabete igaro ondoren. Billateren senideek gogor kritikatu dute erabakia, onartezina iruditzen zaiela ohartaraziz. Pasaden urteko otsailean jaso zen erasoa, eta ordutik mobilizazioak egin dituzte Gasteizen. Gaztea oroitu justizia eskatu eta haren heriotzaren arduradunei erantzukizunak eskatzeko. Pasaden astean, Ertzaintzak Getxoko udaletxeko zenbait bulego miatu zituen 101 eraikinaren eraisketaren harira. Xabi Alo lankideak aztertu du gaia. Ertzaintzak Getxoko udaletxeko zenbait bulego miatu ditu pasaden astean, ondarearen aurkako balizko delituaren aurkako operazioaren barruan. Getxoko instrukzioko 2. epaitegiak agindu du ikerketa eta sumario sekretupean dago. 2024ko abuztura atzera egin behar dugu horren jatorria zehazteko, Ereaga Atalaia Kooperatiba enpresa eraikitzaileak 101 eraikin historikoa modu irregularrean eraitsi zuen horretarako lizentziarik gabe. Kooperatibak 12 etxe bizitza eraikitzeko plana dauka, aurreproiektuaren arabera 19. mendeko eraikinaren hormak mantendu behar zituzten, hala ere Algortako San Nikolas kalean zegoen eraikina urgentziaz bota behar izan zuela esan zuen Ereaga Atalaia Kooperatibak, hodi baten apurketak eragindako uholdearen ondorioz. Inazio Uriarte eta Irantzu Uriarte Getxoko Eusko Alderdi Jeltzaleko bi zinegotziak
kooperatibako kide dira eta horrek ezinegona sortu zuen oposizioko alderdietan. Horren aurrean Getxoko udalak bere jardunaren legezkotasuna defendatu zuen, baina oposizioak kezka erakutsi zuen, udalaren azalpenak nahikoak ez zirela argudiatuta. Gainera eraikin historikoaren eraizpena ikertzeko eta Getxoko ondare historikoa babesteko mozioak aurkeztu zituen, izan ere Getxoko Euskal Herria Bilduk ohartarazi izan du hiri antolamenduko plan orokorrak arriskuan jarri dituela Getxoko beste hainbeste eraikin historiko. 2025ko urtarriaren 30ean ezohiko osoko bilkura burutu zuten eta bertan udalbatzak atzera bota zuen 101 jauregi babestuaren eraizpen irregularraren auzian udala herri akusazioa izatea EAJaren eta PSEren kontrako botoekin eta Alderdi Popularraren abstentzioarekin. Egoera guzti horretan ikusi genuen udalak ez duela ezer egiten eta abisatu genuen. Zuek ez baduzue honetan bidea aurrera jarritzen, guk hartuko dugu erabakia eta joango gara, eta erabaki genuen fiskaltzara joatea. Fiskaltzak eraman zuen epaitegira, epaitegiak ertzaintzari eskatu zion ikerketa bat egin zezala. EH Bildu jarritako salaketa batek bide eman dio ikerketari, era berean eraikinaren eraisketaren hirigintzaren legezkotasuna berresartzeko espedientean bertaratzea erabaki zuen Euskal Herria Bilduk eta Getxoko udalari eskatu zion dokumentazio guztia fiskaltzaren esku uzteko, gertakariak legez kontrakoak izan daitezkelakoan ikertzeko. Gainera Getxoko udalak Ereagatalaia enpresari 50.000 euroko isuna jarri dio zehapen espedientean aurkeztutako alegazioak ezetzi ostean. Zigorraren arrazoian aitaezko hirigintza lizentzia barik eraikinaren 4 fatxadak eraistea izan da, dena den udal arkitekto batek egindako txostenaren arabera, enpresak 730.000 euroko irabaziak izan dituela kalkulatu du eraikina eraisteagatik. Eta gainera, guk zer administratiboan pertsonatuta geunden eta ukatu egin zaigu informazioa eta gainera bukaeran arrazoia eman zaigu, beraz egoera nahiko kaskarra da. Informazioa ez dugu jasotzen eta ez dira transparenteak izaten ari. Horiek horrela pasaden astean Getxoko udaletxeko 5 arlotako bulegoak miatu zituzten eta bertako informazioa jaso. Ertzaintzak egindako ikerketak aztergai dauka obra horren baimenetan balizko prebarikazio delitua egin ote zen eta funtzionario edo politikariek erabakiak hartu zituzten ala ez, legez kanpokoak zirela jakitun. Gaur egun udalak ez du inolako ziurtasunik espediente honetan irregulartasunik egon denik. Ohiko kontrolekin izapidetu da eta teknikari eskudunek berrikusi dute eta dagozkion txostenak ditu legezkotasun esparruaren barruan. Ertzaintzaren miaketak hainbat erreakzio utzi ditu, Inigo Ansola Eusko Alderdi Jeltzalearen Bizkaiburu Batzarreko presidenteak esan du alderdiak neurriak hartuko dituela, baldin eta Getxoko udalean legearen eta printzipio etikoen aurkako jarduerarik badago eta errugabetasun presuntzioaren alde egin du. Getxoko Alderdi Popularrak bere aldetik Amaia Agirre alkatearen dimisio eskatu du eta Alderdi Sozialista prozesua arduraz jarraitzen ari dela dio. Ez genekien hainbesterako izango zenik, ertzaintzak erregistroak egin izana eta ertzaintza berak sekretupeko prozesua eskatu izana, horrek egia esan asko esaten digu, badirudielako zehozer argi daukatela eta badirudi miaketekin zehozer konfirmatu nahi dutela, beraz, harriduraz eta kezkaz hartu dugu. Urrengo otsailaren 25ean daude deituta deklaratzera enpresa kudeatzailearen administratzailea, eraikitzailearen arduraduna, arkitektoa, beste teknikaria eta hainbat lekuko. Datozen asteetan epaitegiek zer erabaki hartuko duten ikusteke dago beraz. Oporrak bakean ekimenak larunbat honetan aurkeztu du aurtengo deialdia. Hala, Euskal Herritarrei dei egiten die udarako hilabete beroetan haur sahararrei harrera emateko ekimen honen erantzukizuna kolektiboa dela azpimarratuz. Larunbat honetan Oporrak bakean elkarteak agerraldia egin du Donostiako Aiete jauregian ekimenaren aurtengo deialdia aurkezteko. Antolatzaileen hitzetan, sahararrak euren herrian eta lurraldean biziko balira ez lukete programa honen beharrik izango. 50 urte bete dira Mendebaldeko Sahara Marruekosek okupatu zuenetik.
Ordutik 200.000 saharar bizi dira Argeliako Tinduf inguruneko errefuxiatu kanpamenduetan, basamortuan erbesteraturik muturreko klima baldintzen menpe. Urte asko daramate itxoiten beren etorkizun politikoa erabakitzeko aukera izateko. Antolatzaileen arabera, dena kontra duen herria da, baina etxitzen eta esperantza galtzen ez duena. Aurten, ekimenaren leloa 50 urtez gure ateak zabalik da. Ekimena egingo dugun azken uda izango denaren esperantza, agertu dute. Mendebaldeko Saharara aurki bueltatuko diren esperantza. Herri oso baten esperantza gehien maite dutenek gurera ekarriko dutena, bakearen enbaxadoreak aur sahararrak. 2026ko kanpaina martxan dago eta otsailaren 15 arte egongo da zabalik umeen harrera familia izateko izena emateko epea. Ekimenak Euskal Herriko familia guztiei luzatu die deia, uztaila eta abuztuan harrera familia bihurtuz parte har dezaten. Gogorarazi dute esperientzia aberasgarria dela, gugandik asko ikasten duten arren, guk eurengandik ere jasotzen duguna asko delako. Bidaiok haur sahararren osasunerako duten garrantzia azpimarratu dute, adieraziz programa honetan parte hartzea umeentzat eta haien familientzat arnasgune bihurtzen dela. Era berean gogorarazi dute ekimen honen erantzukizuna kolektiboa dela. Nafarroan fiskaltzak 20 urte eta erdiko kartzela zigorra eskatu du jardunean 7 emakumeri sexu erasoa egin izana egotzitako kiromasajistarentzat. Gizonezkoa 2024ko azaroaz geroztik dago espetxealdi prebentiboan. Nafarroako fiskaltzak 7 sexu eraso egotzita 20 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatu du kiromasajista batentzat Iruñean. Akusatua behin-behineko espetxealdian dago 2024ko azarotik. Instrukzio epaitegiak ikertu du kasua eta 7 emakumeren salaketak akusatuaren jardun profesionalarekin lotutakoak direla antzeman dute. 2023ko ekaina eta 2024ko iraila bitartean jaso ziren gertakariak, hainbat kontsultatan egindako saioetan. Fiskaltzaren idatziaren arabera, akusatuak bere lanak ematen zion hurbiltasun fisiko baliatu zuen emakumeak erasotzeko. Epaiak azpimarratu du salatzaileek antzeko portaerak deskribatu dituztela eta horrek sinesgarritasuna ematen omen diola ikerketari. Emakumeek bizi izan zuten ezinegona eta deserosotasuna kontuan hartuta, autojudizialak dionez salaketak berandu aurkeztu izana justifikatzen du. Epaileak ihes egiteko arriskua eta biktimen babes beharra aintzat hartuta espetxealdia mantentzea erabaki du. Emakumeetako batzuk laguntza psikologikoa jasotzen jarraitzen dute gaur egun. Auzia, epaiketa hasi zai dago orain. Bardozen ospatu dute pasaberri den asteburuan Xilaba Beltzo txapelketako 2. finalaurrekoa, eta Maian Etxoperena izan da garaile oraingo honetan. Bardozen jokatu dute pasaden larun batean, urtarriaren 17an, Xilabako 2. eta azken finalerdia. Maian Etxoperena Endaiarra nagusitu da saioan eta Donibane Logitzuneko jaia Laie frontoian urtarriaren 31an jokatuko den finalerako txartela eskuratu du. Txoperenak 562 puntu bildu ditu eta 2. postuan Aitor Serbier salkatu da 556,5 punturekin. Atzetik geratu ziren Irantzu Idoate, Ramontxo Kristi, Patxi Iriart eta Carlos Aizpurua. Epaimaila Abel Zabala, Maialen Berra Zubieta, Iban Tikoipe, Jon Garmendia, Lur Renteria eta Eneko Bidegainkidek osatu dute. Gai emaile lanetan berriz, Eki Erremundegi aritu da. Donibane Loitzunen jokatuko den finalean Miren Artetxe, Maialen Arzaiuz, Aitor Serbier, Irantzu Idoate eta Elisabet Etxandi izango dira oholtza gainean Maian Etxoperenarekin batera. Sarrerak bertsosarrerak.eus webgunean daude eskuragarri. Faxismoak gorakada bizi izan du azken garaiotan nazioartean eta kontestu horretan Gazte Koordinadora Sozialistak manifestaziorako deialdia luzatu du datorren urtarriaren 31an, bai Bilbon eta bai Iruñean faxismo horren aurkako aldarria erakusteko eta guzti honi buruz hitz egiteko 11ko platora gonbidatu dugu gaurkoan Danel Errazu GKS-ko kidea. Arratsaldeon. Mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Esan bezala, manifestazio deialdia egin duzu datorren urtarriaren 31an, faxismoaren aurka zergatik orain? Bueno, azteko, aipatu nahi dut, urtarrilaren 31an Bilbon eta Iruñan egingo dituen manifestazioak, alde batetik egongo litzateke
faxismoaren aurkako aldarria, nahiko zentralela, baina horrez gain mendebaldeko estatuak aurrera eramaten ari diren erreforma autoritarioaren aurka ere mobilizatuko gara. Iruditzen zaigu, bi auzi hauek, bihar kalabiak, oligarkia atlantistaren agenda politikoko bi puntu garrantzitsu direla, eta bai bat eta bai bestea langileriaren aurkako joerak direla. Zentzu horretan iruditzen zaigu beharrezkoa dela langileriaren batasuna artikulatzea parametro iraultzailetan, eta aurretik zentzu horretan konpromisoa dugu, baina kasu honetan aurrera pauso bat egitea erabaki du, eta urtarrilaren 31an Bilbon eta Iruñan mobilizatuko gara. Zer konta ezagukezu mobilizazioen inguruan, nola antolatu dituzue bi ekimen horiek, Bilbokoa eta Iruñekoa? Bi hilabetez, abenduan eta urtarrilean, agitazio kanpaina bat egiten jardun gara Euskal Herri osoan, eta Euskal Herriko ikastetxe, kale eta lantegiak faxismoaren aurkako aldarriz bete ditugu. Baina horrez gain, milaka gazterekin bildu gara, izan ere iruditzen zaigu faxismoaren aurkako borrokan gazteria langilea aktibo bilakatzea beharrezkoa dela. Abenduan egin zenuten agerraldi horretan, Euskal Herrian, Euskal Nortasunaren izenean, faxismoa ere sortu dela ohartarazi zenuten, ez gaude beraz kanpo faktore batez hitz egiten ari zuen ustetan? Ez gure ustez, lehen esan bezala, kapitalismoaren behar estruktural bati erantzuten dio erreakzioak orokorrean, eta orain konkretuki faxismoaren indarra hartzeak eta estatuen biraketa autoritarioak. Zentzu horretan, Euskal Herrian nahiz eta oraindik faxismoak ez duen gorputz politiko antolaturik, bateraturik, ikus dezakegu Euskal Herrian erreakzioa zabaltzen ari dela eta indarra hartzen ari dela batik bat proletarizatzen edo pobretzen ari den ertain klasearen baitan. Argi eduki behar dugu zentzu horretan. Ezin garela beste alde batera begira egon, eta Euskal Herriak beste ozein lurralde bezala baduela horrelako mugimendu faxista bat sortzeko arriskua, baina hori, esan bezala, ezin dugu beste alde batera begira egon, eta iruditzen zaigu beharrezkoa dela kalera ateratzea, eta faxista hauei edo kontzientzia faxista hau garatu aldutenei mezu garbi bat adieraztea, esan ez gu hemen gauden bitartean ez direla hemendik pasako. Eta faxismo horretaz hitz egiten ari garenean, tokiko faxismo horretaz, ze ekintza edo ze modutan artikulatu dira orain arte, nola islatu ikus ezakugu horren isla? Momentuz batizpat esango nuke sare sozialetan ikus genezakela faxismo berri honen isla, eta zentzu batean Euskal Nortasun baten baitan edo Euskal nazioaren defentsan hitz egiten duen sujetu bategatik ari gara. Horrez gain, ikusi genezake nola ja pixkanaka korpuskulu faxista txikiak antolatzen ari direla, eta Euskal Herriko herri desberdinetan azaldu dira pegatina desberdinak, pintada desberdinak, eta aurreko urtean hainbat gaztetxe erasotu zituzten Irunen, eta horren adierazle garbienetako bat izango litzateke. Eta badaukate, edo zuek ezagutu duzue, profil zehatzik dutela halako ekintzak egiten dituztenek, edo halako mezua bereganatu dezaketen nolabaiteko jarraitzaileek edo esan dezakegu? Edo oraindik ez dago nahikoa garatuta halako analisi bat egiteko? Ez, esango nuke oraindik oso mugimendu desartikulatua, deszentralizatua, eta ez daukala gorputz ez teoriko, ez politiko bateraturik.
Orain arte gertukotasunari erreparatzen baldin badiogu, Espainiatik edo Frantziatik bertako nortasunan oinarriturik nolabait esan nahi nuke, zetorren fasismoa identifikatzeko gai ginen. Euskal Herrian tokiko fasismoa garatzeaz libre geundela uste genuen? Ez nuke esango. Bai, egia da momentuz hemen egon diren adierazpen fascista garrantzitsuenak normalean espainolismoaren eskutik ikusi ditugula eta urtarriaren 12ko falange espainolaren agerraldia hor kokatu dezakegu eta baita Bitokiles agitadore fascistaren agerraldiare bai. Hala ere, esan bezala, Euskal Herria ez da ezarren eszepzio, hemen oraindik ez dagoela antolatuta eta zentzu handi batean aurreko borroka historikoek laga duten kontzientzia antifasista zabal eta indartsu baten ondorio dau, baina kontuan eduki behar dugu, hau ez dela ez dugu horrelako jende antifasistarik, baizik eta hau lortu baldin bada borroka historiko baten ondorio dela eta fasismoa etorkizun batean geratu nahi baldin badugu, beharrezkoa dela horren aurkako euste horma bat eraikitzea eta urtarriaren 31ko manifestazio hau bide horretan planteatu dugu. Antolaketa maila altuagoa duen fasismo horri erreparatuz Espainiatik datorrenari ez zehazki historikoki ekintza eta ekitaldiak egin izan dituzte Euskal Herrian, aipatu duzu pasaden urriaren 12an Gasteizen falangeak eginikoa. Zer dago halako ekitaldien atzean? Gure ustez, halako ekitaldien atzean garbia da, ez? Falange espainolak zer lortu nahi zuen, alde batetik ondo etortzen zaio Espaini mailan duen, Espainiar estatu mailan duen oinarriaren aurrean bere indarra erakusteko Euskal Herrian horrelako agerraldiak egitea eta baita ere hemen bere mezu espainolista zabaltzera etorri zela ere garbia da. Guri iruditzen zaigu horrelako agerraldien aurrean edo orokorrean fasismoaren aurrean beharrezkoa dela alde batetik fasismoari kalean erantzutea, ezin diogula utzi fasismoari kaleak irabazten eta kalean normalizatzen, ezin dugu hortako marginarik utzi eta baina ez zaigu iruditzen nahikoa denik eta iruditzen zaigu ideologikoki desartikulatzen saiatzea eta fasismoak duen klase izaera seinalatzea beharrezkoa dela, hau da, zeini egiten dion mesedez seinalatzea lehen esan duan bezala. Oligarkiari bakarrik egiten diola mesedez seinalatzea beharrezkoa da, eta horregin batera beharrezkoa da fasismoak erabiltzen duen demagogia seinalatzea, izan arrazakeria normalizatzeko, izan emakumeen kontrako mezuak edo emakumeen zapalkuntza ukatzen duten mezuak zabaltzeko, kasu honetan identitate espainolista zabaltzeko eta abar. Hal ere, iruditzen zaigu, bi borroka molde hauekin batera beharrezkoa dela era eraginkor batean fasismoari aurre egin nahi baldin badiogu eta benetan fasismoa eta erreforma autoritarioa blokeatu nahi baldin baditugu, beharrezkoa dela langileriaren baitan masaskoa izango den bloke iraultzaile bat sortzea. Urriaren 12 horretan, zuk aipatu duzu fasismoari baita aurre egiteko aldeetako bat hori bertan kaleetan espazio hori hartzea dela, herritar talde bat bertaratu zen falangeari aurre egiteko, ertzaintzak kargak egin zituen, hainbat zauritu sortu ere bai, atxilotu ez gain. Zein irakurketa egiten duzu ertzaintzaren jardun horren inguruan? Gure ustez garbi gelditu zen, zein zen, egun horretan, poliziak zuen ordena edo ze jokaera izan behar zuen. Garbi ikusi genuen, ertzaintzak lehenengo momentutik falange espainolaren alde jarri zela, edo berai falange espainola defendatzen saiatu zuela hasierako momentutik, ertzaintzagatik baldin bazen eta EAJtik baldin bazen falangek bere agerraldi hau normaltasun guztiz
egingo zuen, eta azkenean gertatu zena ez, agerraldi horren kontra mobilizatu ziren hainbat eta hainbat antifaxistaren aurka kargatu zuen, orain horren inguruko epaiketak aurrera ematen ari dira, ikusi beharko dugu ea zenolako kostu errepresibo ekartzen duen honek, eta kontrara ikusten dugu, falangek impunitate guztia izan duela honetan. Instituzioek edo erakunde publikoek badute erantzukizunik faxismoaren gorakada honetan? Bai, gure ustez kontuan hartu behar dugu, alde batetik hori ezkerreko alderdiek batiz bat sortu duten desatxikipen politikoak faxismoa elikatzen duela alde batetik, eta bestetik, naiz eta faxismoaren aurkako erretorika erabili ikus dezakegu nola estatuen biraketa autoritario horretan edo erreforma autoritario horretan ere sakondu egiten dutela ezkerreko alderdi hauek ere, eta askotan langileen interesen defentsan. Beraz, iruditzen zaigu hau borrokatu beharreko zerbait dela. Eta zein estrategia garatu beharko litzateke faxismoari aurre egiteko zuen ustez aipatu duzu, bi antifaxismo mota bezala planteatu direla, nola artikulatu beharko litzateke antifaxismo hori edo faxismoaren aurkako borroka? Lehen esan bezala, garrantzitsua da faxismoari aurre egitea ideologikoki eta kale mailan, eta horrez gain beharrezkoa da, aurretik esan dudan bezala, langile bloke antifaxista bat eraikitzea, faxismoari aurre egingo diona errealki, bai kale mailan eta bai ideologikoki, baina horrez gain, estatuen biraketa autoritarioarentzako blokeo lanetan jardungo den langile fronte iraultzaile bat sortzea beharrezkoa da. Eraginkorra izateko, langile fronte honek masazkoa izan behar du ezinbestean, eta iruditzen zaigu perspektiba internazionalista eta egitura internazionala izan behar duela ezinbestean. Hitz hauekin gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Daniel Erraz, mila esker amaikara etorritzenagatik. Gaurkoan, RTZ kolektiboaren Dena Erre abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Gu bihar egongo gara berriz ere bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Gure baitan, ez da deus aldatu, urte bat pausan, floak dira pilatu, oraita bertan, belagia luzatu, hor gira bueltan, ez gehiago bilatu, sorkuntzan handeatu dugulako espalda, poliki ingan dugulako malda, etxeko arekin egina delako salda, ustua duen errez eta ezin da alda, laguntasuna dugu oinarri, karikata iztegia lokarri, fama delarik aien helburua, euskal rapaz gu gira egarri, zerotik hasten garagu, industriak hipopa hildu, erein hasi bildu, albuma dizut lapur bildu. Iritxia gure txanda itzak genuen emana, hau da txikiaren zama, kontrabadu panorama, txanegina, beti zenda gure